Badatoz Errenteriako San Bartolome jaiak. Abuztuaren 21 lauetan, 6. Laida Errenteria Piragua zeharkaldi izango da eta 8 kukaina eta piraguen harrera. Ostean, trikipoteoa arrapaladan taldearekin. 10 kontzertua Jon RAP eta DJ Aldana. Abuztuaren 23an, asteazkena, lauetan mus txapelketa, 8 txupinazoa eta gaueko 9 kontzertua DJ Koet. Abuztuaren 24a, San Bartolome eguna, 10 Diana, 11 mesa nagusia eta kopaua, 1 elai dantzak, gargantua erraldoi eta buruhandiekin, 4 txirrindulari lasterketa, 7 txistorra da, 8 xaiborrekin festa. Abuztuaren 25an, ostirala, 11 Errenteriako 4. estropadak, 6 puzgarriak eta 9 kontzertuak, Unholy Covers, Crudo, DJ Welder eta Adar. Eta abuztuaren 26an, larunbata, 12 aikido arte martzialen erakusketa, 12 tortilla txapelketa eta ostean musika, 6 gargantua erraldoiak eta buruhandiak, 9 trikipoteoa urrutia nahiak eta 11 kontzertua DJ Alex.